Ni akordatzen Donostian nola, Markesan etxienero egiten zen lana, guk orduen andara asko eta jugete asko, eta orduen aberatza bezala dana gendukeen, ezta? Hori akordatzen naiz, Donostian. Danetik gendukela, emate zuen, eta nik hola txikitan, gerria baino lehen hau, enun esen holako faltaik ero zer, eta ez gozeik, eta ez holako zerik. Baina gero akordatzen naiz, bueno, ni akordatzen naiz dela, ja gerria zizanien, ero zeo zer, esan ziuela, emakumeak eta umiak elor geotik aldeiteko, juteko basarretara. Eta orduen junginan horrea, beinekua, esaten joe. Beinekua da horre, ez da, beinekua da horre, nola da, mendi hori, Berrio Zabaleta, baino lehena. Hemen. Bai, horrea junginan. Eta horrea junginan, da, apur bat egon ginean, dana hemen gendun, hemendik, gauza asko gendun orduen, gerdia baino lehen hau, ez tegit nik, soinukoak egiteko telak eta gauza asko. Eta gero junginan hemendik, eta handasabira, eta